Kaixo, ongi etorria, errepasatuko dugu batuketa eta keketa hauek nola egin dituzu. Zer egin behar da lehenengo? Deskomposatu. Zergatik hemen berbi dagoelako. Orduan, badakizu, baldin bada karratua eta tartean ken, jarri behar dela bi parentesi, gehi eta ken. Orduan, beste guztiak berdin kopiatuko dut. Aurrean ze jarri behar dut? Isa, ezta? Isa bider isa, isa berbi. Eta atzean, bat bider minus bat. Deskomposatua dugunean, egiten duguna da, denen jarri parentesia, erresago egiteko, eta multiplo komun txikiena aurkitu behar dugu. Zein da? Faktore guztiak hartu behar ditugu. Hemen dago isa gehi bat, eta hemen dago isaken bat. Isaken bat, orduan, denentzako jarriko dugu multiplo komun txikiena, faktore desberdin guztiak, ezta? Isa gehi bat, eta isaken bat. Denak izan behar dute hori. Orduan, lehenengoak izan behar du. Isa gehi bat, eta isaken bat falta zaio. Orduan, erantzi dio dalako isaken bat, goian ere da isaken bat. Baina aurretik zen beste isaken bat. Hau berea zuen, eta jarri du beste bat. Oan bi ditu goian. Urrengoa, ken, bi faktoreak ditu, ez diot gehiago erantzi behar. Kopiatuko berdin dena. Eta hemen, jartzen dugu. Faktore hori, eta falta zaigu beste bat. Isa gehi bat. Orduan goian ere, erantzi behar diot, isa gehi bat. Behan jartzen dudan berdina. Baina hemen beste zerbait zegoen, hiru isa, ez egula aztu behar. Denei jarriko diegu MKT, eta goian hasiko gara eragiketak egiten, ezta? Berdina dialako isaken bat eta isaken bat laburbidezko formularekin, ezta? Isa bider isa berbi, erdikoa da bi bider lehenengoa bider bigarrena, beraz, ken bi isa, eta bigarrena bider bere burua, plus bat. Urrengoa, kopiatu behar dugu, baina kontukin zergatik ken bat dago, orduan parentesia jarriko dugu. Eta orain bai, kendu ezakegu parentesi hori, eta hor kopiatu. Denei ikurra aldatuz, orduan, ken hiru isa berbi, ken isa, eta ken bi. Eta falta zaigu azkeneko hau, ezta? Hemen banatze propietatera beharko dugu. Hiru isa berbi, eta hiru isa. Hiruak modu desberdinan egin ditugu. Hemen izan da keketaren aurkakoa, hemen laburbidezko formula, eta hemen banatze propietatea. Bagoazen keketa eta batuketak egitea. Gelditzen zaigu. Bigarren mailakoak dugu. Hau, eta beste hau. Ikusi hartu ditu dela behin ikurrarekin. Zer bada ken hiru isa berbi, gehi hiru isa berbi, hau joan egiten da, ez da, berdinak direlako. Orduan, gelditzen zaigu bakarrik isa berbi. Leheneko mailakoak ditugu. Hau, eta hau. Minus bi isa, ken bat isa, minus hiru isa. Gehi hiru isa, 0. Orduan, denak, ken ditugu. Eta dugu, gehi bat, ken bi dela minus bat. Eta izendatzailean hau dugu. Isaken bat, eta isa gehi bat. Eta karratuak dira, eta zer gertatzen da, erdian dula ken. Deskomposatu dezakegu. Isa gehi bat, isaken bat, ezta? Bidatzaileelako, joan daitezen kentzen, parentesia berdina baldin bat dira. Hau eta berdina dira, hau eta ere bai. Zenbat da gaitza orduan? Bat. Horrela bukatuko genuke. Ulertu duzulakoan, ondo izan. Beste bat arte. Agur.